Ni Jon Garmona naiz, eta ikerlan egiten lan, adimen artifizialen alorren. Zein izen da zure erronkaik handixena ikerlanen, eta zer karrotu zaitu gehixen? Esango nuke nire lanen erronkaik handiena dela hartzea ideia bat ikerketa fasen da ona, eta eramatea tresna erabilgarri bat izatera. Fase hau dela zailena. Eta igual esango nun, gehien harritu nagoena positiboki izango zela nahiz eta erronka zaila izan, nola ekipoa bat danen eta batak beste entzuten dionen, zein azkar jun daiken. Nik esango nun ikerlanen nahieta pasada badala eta zorte badala. Gu gare beti ikusten kanbondaren aldaketak eta teknologia berrik, eta saiatzen gara hauek ekartzen honea eta pixkat egiten gure desarroiok hauei begira. Adibidez, ChatGPT. Denak erabiltza du ChatGPT, nik pila erabiltza ChatGPT denetako. Baina galetzen bai oso zerbait adibidez zure enpresa konkretukoa, zenbat kontsumitu duen makina honek, atzo. Ez du jakingo. Egiten dugu hauek hartu, hauek ikasi, eta honekin, eta ikasketan honekin, jakintza honekin, gure desarroioekin. Ikerlan egiten dugu lan aldaketakin, eta batez ere adimen artifizialen aldaketa pila ere, gehatzen batzea geldirik, atzen gehatzen zea. Eta niretzat aldaketa hori eta jakitea egunero zehoze desberdin eukiko bezula oso garrantzitsua eta horrek motibatzen da. Mondragon ekosistemako gehien baloratzea egiten esango nuke dela epe luzerako begira da hau. Ez dela bakarrik gaurko zehoze, baizik eta epe luzerako zehoze. Eta honek aportatzen digu kultura aldetik kooperatibismo bat eta pixkat pertsonaien zentrautako kultura bat. Nik adimen artifizialen egiten lan, eta ikusten dut hemendik 5 urtetara edukiko dugula adimen artifiziala leku guztitan. Gaur egun erabiltzen dugu mobila, emaila edo edozer, oso normal. Hemendik 5 urtetara erabiliko dugu adimen artifiziala oso normal eta ia konturatu gabe. Nik urrengo shakerrari galduko nion, zein izan da bere kooperatiban proiektuek interesgarrina eta gehien aportako diona etorkizunen.